Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 berrogeita lau minutu igaro diren honetan, Lasok eta Iztuetak Peña eta Albisuren aurka Logroñoko Adarraga pilotalekuan atzo jokatu zuten San Mateo torneoko A multzoko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu lau pilotariek eta bi bikotek atzo zutela lehen norgehiagoka eta garaipena favoritoentzat izan zen kasu honetan Peña eta Albisurentzat. Gogoratuko ditugu lau pilotari hauek udan zehar egin dituztenak, laurek Masters CaixaBank txapelketa jokatu dute, Lasok horrez gain Donostia hiria finala jokatu zuen, Iztuetak Jokin Altunarekin sekulako txapelketa egin du, sekulako lehen fasea egin du Mastersean eta oraindik ere finalerdietan finalera sailkatzeko aukerekin daude. Peña bigarrenak ere txapelketa ona egin du, Zabaletarekin Mastersean, horrez gain San Ferminetako finalean ere izan zen Tolosarra, eta Jon Ander Albisuk irregularxeagoa eraman du, Mastersean ere lehen fasean jada kanporatuak izan dira Ezkurdia eta biak, baina orokorrean duina egiten ari da Ataundarra. Partida hasieran Peñak sekulako lau tanto egin ditu, lau erremate ikusgarri, oso sartuta hasi da norgehiagokan, oso garbi zuen zer egin behar zuten Albisuk eta biek, Lasori alik eta abagune gutxien eman, eta horrek noski ondoren aukera asko emango zizkien, baina Lasori pixka bat lekua utzita edo pilota garbia utzita bazekiten, ezer gutxi zutela egiteko, eta horren ondorioz Peñak sekulako hasiera eman dio. Gerora baina Lasok eta Iztuetak euren pilota atera dutenean, Unai Laso hasi da, jokoan gehixeago sartzen, baina Jon Ander Albisuk sekulako lehen zatia egin du. Ikeragarria izan da Ataundarrak egin duen lehen zatia, azken denboretan egin duen onena izan dela esatera ere ausartuko naiz nabarmen gainera, izan ere dena egin du ondo. Boleaz zer esango dugu, baina gerria sartu, gainera indar handirik gabe, frontisean altura eman eta kolokatuaz oso atzean ipintzen zuen pilota, eta benetan ofizioz jokatu zuen Jon Ander Albisuk atzoko norgehiagoka hura, eta Jon Ander Albisu eta Peña hain sartuta egoteak Martxel Iztuetari ekarri zizkion kalteko ondorioak. Izan ere, hasiera horretan Iztuetak asko sufritu zuen, ia behin ere ezin zuen Jon Ander Albisuri ia behin ere ezin izan zion bizkarra erakutsi, oso behartuta ibili zen, pilotakada asko eraman behar izan zituen zazpitik atzera, Unai Lasok laguntzen zion altzuen gehiena, baina lehen zati horretan behintzat larri ibili zen Iztueta, eta 12 eta 7 emaitzarekin iritsi ziren lehen zatiaren amaiera horretara, esan bezala Albisuk azken bolada honetan egin duen partida ikusgarrienaren hasiera horretan. Bigarren zatia, Iztueta errekuperatu zen. Eta hori izan zen partida amaitu zen bezala amaitzearen gakoa. Izan ere, pentsatzen genuen behar bada lehen zatiaren ostean, bigarren zati horretan Iztuetak apur bat gehixeago sufritu behar zuela, Mastersean ere pare bat partidetan gertatu zaio, pixka bat gogortu diren pare bat partidetan, egia da, bi atzelari jotzaieren aurka gaurkoa ere egin batean ez ditu behar bada Mari Ezkurrenak eta Rezustak atzean irekitzen dituzten zuloak irekitzen Albisuk, baina atzelari jotzailea da, ofizio handikoa, eta behar bada pentsa genezakeen Iztueta lehen zati horretatik etzela errekuperatuko, baina bai, nola errekuperatu den gainera. Oso fresko ikusi dugu, frontiserdian jotzen zituen pilotak ere ozkaka irteten ziren 8-9 kuadrora, eta bai, bigarren zatia lehen zatia baino abagune gehiago izan ditu. Jon Ander Albisu ere etzegoen noski hasierako freskotasunarekin, Unai Laso pixkanaka gora zetorren norgehiagokan, eta
hurbildu dira apur bat, baina egia da bigarren zatira ere alde handi xamarrarekin iritsi direla aurretik Peña eta Albisu hor 18 eta 15 iritsi dira eta hemen etorri da lehen jokaldi polemikoa esango dugu. Peñaren atxiki bat eskatu zuen Jon Ander Albisuk, hemen behin baino gehiagotan kontatu dugu eta eman dugu iritzia, baina iruditzen zait pixkanaka pilotarien mesfidantza Peñaren jokaldi horrekiko geroz eta handiagoa dela eta epaileak geroz eta gehiago presionatzen dituztela eta presionatuak sentituko direla eta horren ondorioz hemendik gutxira iruditzen zait Peñari ez diotela bakar bat ere barkatuko egia da. Geroz eta bolea garbiagoak sartzen ditu Tolosarrak, batez ere sakeak eta erantzuten boleari kolpea garbi tira dio nabarmen, eta horretan ere ez zait iruditu luze jo duen bolea horretan Lasok kexatu zen bezala kexatzeko argudiorik bazeukanik, egia da noski badakigu kantxan zaude partida luze doa, tentsio handia dago, eta bai, behar bada hor pixka bat berotzea ongi dago, baina nire ustez Laso gehiegi berotu zen alere, gauza negatibo hau esan da Lasoren gauza positibo bat ere azpimarratu behar da, eta kasu honetan izan zen, iztu eta sufritzen ari zen uneetan eta galtzen zituen piloten ostean ematen zion babesa, ez? Oso garrantzitsua da hori Martxel Iztuetarentzat, oraindik ere 20 urte besterik ez ditu, lehen mailan pixkanaka asentatzen ari den pilotaria da, etorkizun handikoa, eta Unai Lasok horrelaxe lasaitzea ez, hain errazak ez diren uneetan horrek ere asko esaten du Unai Lasoren inguruan. Eta bestalde, Jon Ander Peñaren beste gauza bat nabarmendu behar dut, eta da askoz ere pilotari luzeagoa dela orain. Orain, zer esango dut, 3-4 hilabete, baino, geroz eta gehiago arrotzen du pilota, frontiserdian jotzen duenean ere aurkari asko behartzen du, lehen behar bada horixe falta zitzaionez pixka bat gehiago luzatu eta gero berak ere bere buruari aukerak sortzea. Oraingoan askoz ere pilotari luzeagoa da eta pixkanaka goi mailako pilotaria da, baina goi mailan jartzeko doaiak badituena, zalantzari gabe. Eta Jon Ander Albisuren inguruan hitz egin dugu, sekulako partida jokatu zuen Ataundarrak ikeragarri jokatu zuen, eta hori gero amaieran nabaritu zen. Gero, 21 eta 15 ipini ziren aurretik, Lasok eta sakearekin asmatu zuen, jada Peña eta Albisueren ekatuak zeuden, baina azkenerako 22 eta 20 eta lehen puntua Peña eta Albisurentzat, eta honen bestez Laso eta Iztueta hurrengo partidan irabaztera derrigortuta daude. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan agur.